Bihar institutua ekoformazioak eskaintzen hasi da Ipar Euskal Herriko enpresa eta egiturentzat. Lanean gaudelarik, ingurumenarekin arduratsua izaten ikastea dute helburu. Arratsaldeon ikusentzuleok Senpereko lakutik, Aitor Sagarzazu lankideak eskainiko digu gaurko erreportai berezia, baina baditugu bestelako gaiak ere, tartean asteburuak utzi dizkigun aktualitate gaiak. Ongi etorri. Gizon bat hilda asteburuan Kanbon bere etxean izan den suarengatik, iduriz istripua izan da, biktima bakarrik zen etxean sua izan delarik, eraikin berean bertze estaietan bizi diren 21 lagun etxetik aterarazin behar izan dituzte, bizia galdu duen gizonari autopsia egin behar diote. Hil bat ere larun bat arratsean 63 autobidean Ziburun biriaturat buruz, iduriz 34 urteko gidariak kontrola galdu eta autoa irauli zaio. Bi urte bete berri dira Errusiak Ukrainaren aurkako inbasioa hasi zuenetik. Herrialdeari eta gurean bizi diren errefuxiatuei babesa emateko, elkarretaratzea egin dute Baionan 10 herritarrek udalagintariekin batera. La situación es vraiment difficile. Egoera oso zaila dela dio, emozio kontrajarri asko dituztela, frustrazioa batetik, baina baita itxaropena ere. Gerra laizter bukatzea espero dutela dio, baina Ukrainiari babesa adiraztea garrantzitsua dela uste du. Bertan, Ukraina ez ezik Europa eta demokraziaren alde borrokan ari direlako. Pour la liberté de toute l'Europe, pour la démocratie. Zentzu horretan, hemen babestuak eta lagunduak sentitzen direla azpimarratu dute. On sent beaucoup le soutien des Européens et surtout des Français. Europaren babesa sentitzen dutela dio, baita estatu frantsesarena ere, maila eta modu ezberdinean jende asko lagundu dituela. Bai ekonomikoki, baita errefuxiatuak beren etxeetan aterpetuz, eta sustengu horri eustea eskatzen du. Horren adibide da Gerard Dubié baiondarra, ukrainiar familia bat aterpetu zuen Gudasi berritan. 3 hilabetez egon ziren bere etxean, eta orain beren kasa bizi dira Baionan. Horietako bat da Batxibarte, Arkifeti 200 kilometro ingurura dagoen Dnipro hiritik irten zen duela 2 urte bere familiarekin, eta ez du uste bere herrialdera itzuliko direnik, eta jada beren etorkizuna bertan irudikatzen hasiak dira. Etorkizun hurbilean beren sorterrian bakia itzuliko dela espero duten arren. Bihar institutuak lehen ekoformazioa eskaini berri du amenduze unason. Enpresan lanean garelarik ingurumenarekin arduratsuak izateko ikastaroa hain zuzen. Même de façon individuelle, on ne se rend pas forcément compte de l'impact qu'on a, donc encore moins au niveau des entreprises. Sarritan gure bizitza pertsonalean ez gara konturatu ere egiten gure aztarna ekologikoaz, bada enpresetan are gutxiago. Helburua da soluzio berriak bilatzea eta kontzientziarik ez duten guztien bila ari gara. Gogo eta egiteko eta hobetzeko, beti badelako zer hobetu. Même s'ils sont déjà à un haut niveau, ils peuvent encore s'améliorer. Joan den urtean ikerketa bat egin zuen institutuak eta enpresa buruen 94 interesa erakutsi zuen ekoformazio bat eskuratzeko. Eta haiei galdeginik ondu dute ikasi bilbidea. On leur a demandé sur quoi ils voulaient se former, sur quoi ils se sentaient un petit peu en retard et sur quoi ils avaient besoin. Galdetu diegu zer egin nahi zuten zehazki, non zuten beharrik handiena. Mugikortasuna, arlo numeriko arduratsua, haien beharretik abiatuta osatu dugu ibilbidea. Lehen modulo bat enpresaren langileekin beharrak zehazteko, 4 eta 8 modulo artean aukeran, eta azkena ekintza planak zehaztea. Hor dugu interesa, langileak formatzean eta enpresak eguneroko inpaktua txikitzean. Diminue son impact au quotidien, quoi. Sektorean hitzetako partaideak izan dituzte, farmazia, eraikuntza, lorezaintza, artisautza. On a trouvé ça très pertinent pour notre structure. Oso aproposa da gure formazio egiturarentzat, eko keinuak ezartzeko, eta ikasle zen langileak
landareak trantsizio ekologikoari lotzeko. Iruditzen importantea dela guretako nola denda bat garen, nola landareak saltzen duen eta ingurumenaren inguruan hainbeste gauz, eta baita ere sensibilizatzeko bai gure taldea, laneko lagunak, eta baita ere publikoa zentaz badugu hainbeste jende etortzen dena gure dendarat, justuki ingurumenain aldetik sensibilizatu dena. Usten dugu, azkeneko urte hauetan, jendeak erosten du landarea, baina gero eta kasuki egiten du ingurumen aldetik, gero landareak ze behar izin duen, ur gehiago edo gutiago beharko duen, gero bali maitu mamuruak edo gaitzak atxematen dituen. Azken moduluan ekintza planak zehaztu ditu egitura bakoitzak. Donc faire des achats qui sont plus responsables. Erosketa arduratsuagoak egitea, konposta egin ahal izatea, eguneroko hondakinen sailkatzea ere bai. Hainbeste gauz egiten aldire eta hortan ere konturatu gara. Uste ginen gauz batzu egiten agintuela, baina konturatzen gara hainbeste gauz egiten aldirela. Bai hondakinen ondotik, nola bota, norat eta bota intzin, igual bertze zerbait egiten aldoa. Badire baita ere hainbeste gauz, zertako ez ere klasifikatu landareak, nundik aldi duren, inguruen aldetik ze ondamenak egiten duzten ekoizleak, edo baita ere gure baratzean ze beharrak izan dituzten, eta lako klasifikazio bat iten bali dugu, lortuko inuken, erosterakoan kasu egitea zinez behar dutelako landare bat, edo behar dut bertze bat hartzea, hobeki hau handituko dena nire baratzean, gehiagi zaindu gabe. Lehen ekintzak plantan eman dituzte jadanik. Ura biltzeko untzian, ebozu, ematen die teilatu onduan, eta bakuzu ura jausten den tuboetan koin azpian, eta badi ere 200 litrokoak, badi ere 200 litrokoak ere, eta baitutzu hori karratuak izaten dira 200 litrokoak. Hor die landare batzu, ez dinenak orain onak saltzeko, zentaz lorea pasatzen ari da eta jendeak ez du erosi nahi. Botaintzin proposatzen dugu aplikazio batien medioz, tugu izena duena, eta botaintzin eskaintzen dire prezio arrun txiki batean. Adibidez, 30 euron balio duten landareak saltzen dire 8 eurotan eskaz. Eta interneten medioz erreserbatzen duzu, pagatzen duzu internetez medio eta gero etortzen zara dendarat bilat. Emeki jokamoldeak aldatzea da helburua, lurraldean dugun eragina apaltzeko bidean. EHZ Festivalaren 28. edizioa aurkeztu dute Donapaleun, eta holtzan ikusteko parada izango dugun lehen taldeen izenak ere aurreratu dituzte. Belako, Alice Strata, badugu Benize, Vincent Garcia, beraz dira mota askotako taldeak, musika estiloa initzekotakoak, bada punka, musika elektronikoa, joka. 5 urtez Irisarin egin ostean aurten lehen aldiz Amikutze eskualdera iritsiko dira. Arberatzera injustu, eta Gabi Berrira onki egokitzen ari dira. Orain arte Herrikoetxearekin eta ondoko elkarteekin jeman biziki hona dugu eta erritarrekin horrek laguntzen du biziki. Eta hor ikusten ari gira bai arberatze zilekoan baita Amikuzen ondoko errietan badela sustengua, badela gogoa festivala etorraraztea eta horrek laguntzen du eta gogo txugira bai. Periferian girela edo Amikuze ez dela biziki polita edo bada aurreritzi hori eta pixkat EHZ-ak behiz zentroan ezartzen du Amikuze eta jendea hortazarro da eta bizkiko positibiko hartua da. Baina ez soilik festivalak iraungo duen 3 egunetarako, ekainaren 28-tik 30 bitartean. Hortik haratago doan ekimena eta proposamena bai da eskualdera ekarriko dutena. EHZ ez da 3 eguneko festival bat bakarrik, beraz urtean zehar lanean ari gira ere tokiko elkarteekin, saioak proposatzen ditugu aekan, adibidez lanariarentzat tokiko laborariekin lan egitea, hitzaldietan ere tokiko pertsoneri hitza emaitea, eta gero ari gira lanean tokiko gazteekin, adibidez pesta komiteekoekin, pixkat elkarlan bat sortzeko. Baina geltoki edo herri berria izan arren azken urteetako xedeari eutsiko diote. Gisarriko pixka bat bermodeloa txikitzen dugu, eguneko programazioa plazan izanen da eta urridik izanen da, eta gero gauean pentseko programazioa izanen da, kontzertuak bi escena desberdinetan izanen dira, eta hor aldiz berko da sartzea pagatu. Egunean zehar izanen dira beraz musika, antzerki, zirko, baita ere mintzaldi batzu edo main inguru batzu antolatuan. Belaunaldi guntzientzat,
gogo guztientzat, gehiago besta, gehiago musika, gehiago antzerkia, denentzat izanen da beti eskaintza entzatzen gira albezain zabala proposatzen. Sarrerak jada eskuragarri daude festivalaren webgunean. Ikusentzuleok iazko edizioan Lier taldeak utzitako doinu azkarrekin gure gaurko agurra. Arratsalde ona izan, eta bihar arte.